Ekiola egitasmoa izango dugu hizpide ondorengo minutuetan, bailaran kontsumitzen den energiaren 85% kanpotik dator eta gehiena jatorri ez berriztagarrietatik. Hori horrela, trantsizio energetikoari ekiteko Leintz bailarako Ekiola kooperatiba aurkeztu zuten urrian eta orain ari dira jendaurreko aurkezpenak egiten, sozializazio prozesu egiten hain zuzen ere. Atzo egin zuten aurkezpena Arrasaten, bertan izan zen Uxue Igartza lankidea, ongi etorri Uxue. Kaixo, Larraitz. Izango duzu zer kontatu, zer da Ekiola, nola funtzionatuko du, zeinentzako da? Hori da, oin arte pista batzuk emon izan dira, indira aurkezpen batzuk, baina oin hasi da, zuk esan duzun moduan, sozializazio prozesu hori. Dala gogora ekarriko dugu pixkat zer dan. Kontua da, asmoa da kooperatiba bat sortzia, bertan bazkideak instalazio fotovoltaikoen jabe izateko, eta kontsumo elektriko osoan baliokide dan energia volumena sortzia da asmoa, beste modu batera esan da, ez egoteko kanpoko energia iturri horren menpe eta energia berdia sortzeko. Hortaz, Arrasateko garaia berrikuntzaguneko eremu baten, instalauko da eguzki plaka fotovoltaikoen eremu bat, parke bat, eta gitxi gora bera 550 bat familien beharrak asetuko ditu. Hoxe izango litzake pixkat Ekiolan azalpena. Bai, eta zein izango zen atzoko bileraren helburua orduan? Ja hasi dira sozializazio prozesuan eta erabiltzen ditue bilera horrek herritarrak bertara joateko eta azalpen orokorrak eta xehetasunezkoak emotiaz gain herritarrek euren galderak egin ahal izateko eta zuzenian azalpen horrek emoteko. Izan be, badauz ez, zalantzak zela hain bazkide, zer behar da bazkide izateko, zenbat diru jarri behar da, ze onura ekarriko ditu honek, eta galdera horrek argitu ziren atzo Arrasaten adibidez. Eta guk saiatuko gara ingu alegina gauza batzuk argitzeko, eta lehenengo hasiko gara eremuaz berbetan. Zenbat energia sortuko dau, Arrasaten jarriko dan parkiak, hori lehenengoa. Programa berezi eta artxibo meteorologiko berezi batzuekin, badakigu zein den 2004tik lehengo urtera arte puntu hortan egiten duen klimatologia edo irradiazioa. Irradiazio hori hartuta eta proiektua diseinatua daukagulako, jakin dezakegu programa berezi batzuk erabiliz, zein den proiektuak sortuko duen energia urte osoko balantzean, eta bestetik zein izango litzateken urte osoko urtez urteko sorkuntza urte meteorologiko tipikoa izango balitz. Instalatutako potentzia 1,25 megabatioko izango litzateke. Hori da, eta esan dut gitxi gora bera, estimazioen arabera 550 familia ingurundako horren beharrak asetzeko emongo leukela. Baina pentsatzen dut familien edo unitate familiarren galderia izango dela. Eta guk gure kontsumo hori asetzeko zenbat plaka beharko genituzke, hortxe bigarren galdera. Erramienta berezi bat sortu dugu, non herritarrei erresten diegun jakitea, porque gero zalantza izango da, eta nik zenbat panel behar ditut nire energiaren eguneko eguna sortzeko, ez? Erramienta berezi batzuk sortu ditugu, modu errex baten, non faktura bat, eta hau irikiko dugu, gero itoak esplikatuko izkizu zeintzuk diren, non faktura bat aurkeztuta eta bakoitzaren DNI-a zein kontsendimendua, telematikoki ere egin daiteke, gu gai geran deskargatzeko zuen azkeneko 3 urtetako kontsumoak orduz ordukoak, kontsumo errealak. Hartzen dugu azkeneko urtea, nola badakigun zein den zuen kontsumo perfila norbanakoarena eta badakigun zein den sorkuntza egingo duena, atxikitu diezaiokegu norbanakoari zenbat panel fotovoltaiko beharko lituzken. Uxue, pentsatzen dut hor beste galdera nagusietako bat izango dela, ekonomikoki ze kostu duen honek, hau da zenbat diru jarri behar den, erantzun zuten? Taula orientatibo bat aurkeztu zeben, onge ikusiko dugu pantailan, hor familian pertsona bakarra 2, 3 edo 4 izan da, taula orientatibo bat dau. Esan behar da, hau itxerako orduan ez dituela kontuan hartu etorri aldiran diru laguntzak eta bar, hortaz, ikusiko genduke inbertsinua finantzaketarik gabe, hori izango litzake, adibide bat ipiniko dugu. 3 pertsonako familia baten kasuan, 2.248 euro inguru izango lirake gastua, ze hori da estimatzen dana kontsumoan, kontsumo hori kontsumitzen da bela. Egisa, finantzaketakin jeitxiko litzakela 128, finantzaketan zati hori izango litzake banketxe batekin egindako hitzarmena, momentu honetan laboral kutxa agertu da finantzaketa hori eitzeko gertu edo ikusiko da ze pasatzen den, gero
zifra hori murriztuko litzake zerga kenkariekin, 2248tik 1429ra, eta gainera kanpoko diru laguntzak etorri ezkero, Europatik datozen diru laguntzak etorri ezkero, 1008 eurotan erdisa, baina gehiago murriztuko litzake bukaerarako. Baina esan bezala, aurkeztu zeben taula hau izan da, hasiera baten kontau barik kanpotik etorriko diran laguntzekin, emon nahi zebelako datu bat gero izan aldana edo ez, baina behintzat ez gutxiengoa, baizik eta gehiengoa. Hortaz, horixe, dana dela zehazki bakoitzak aukera euki aldau, bazkide izan edo ez erabakitzeko norberari zehazki zenbat urtengo jakon jakitzeko, eta hortarako tresna bat aurkeztuko dabe. Lasai egoteko, norbanakoari emango diogula aukera, bere analisi propioa egiteko, bere txosten pertsonalizatu eukitzeko, eta horrela bakoitzak hartu dezak erabakia jakinda. Zein inbertsio egiten duen, zein den nire argazkia gaur egun inungo hemen parte hartu gabe, edo inungo ekintzarik egin gabe, edo Leintz Bailarako kooperatiban parte hartuta, eta azkenean hori. Informazio guztia trasladatu, zuek errex ikus dezazuen, ea interesantzai zuen parte hartzea edo ez. Eta beste galdera bat izan zen Larraitz, eguzki energiaz gabizenez, zela izaten da hori, ze badakigu egunean, denbora guztian ez dagoela eguzkirik, neguan udan baino eguzki gutxi hau egoten dela, eta ia ze pasatzen da energiakin, eta hauxe erantzuna. Demagun hori dagoen grafika horretan izango litzateke, sortuko litzatekena, grisez dagoena kontsumotu litzatekena, badira momentu batzuk, non momentuan sortzen dena kontsumitzen dezu, eta badira beste momentu batzuk kontsumitza ezula diferituan demagun, ez? Hor dauden soberakin horiek trasladatuko lirateke gaueko kontsumotara. Egunean zehar poltsa ekonomiko bat ingo litzateke, energetikoa eta gero ekonomiko bihurtzen dena, aprobetxatzeko gauetan. Eta berdin hilabetez hilabete. Abenduan, segurazki ez genukela sortuko kontsumitzen dugun bezain beste, baino hori konpentsatuko dugu udaran sortuko dugulako gehiago. Hortxe erantzuna, zuk egindako galdera horren erantzuna, baina dena den aurrezkia zenbaterainokoa edo zenbatekoa izan daiteke? Estimazio bat da, eta bakoitzak aukera eukiko dau sistema hortan jakiteko zenbat aurreztuko da ben, ze tarifak eta bakoitzanak ez dira berdinak, baina estimazioen arabera 50 euro ordainduko da megabatio ordua, eta kontuan hartu bio momentu hontan 200 eta 300 euro artean gabizela ordaintzen, albiste badalako prezioa geroz eta gora udoiala. Hortaz, epe ertainera behintzat ez danez ikusten merkatuko prezio hori jeitsiko danik, emoten da benez aurrezkixak izango dira garrantzitsuak. Guk hemen galdera batzuk egin ditugu eta saiatu gara erantzuten, pentsatzen dut atzoko ekitaldi horretan eta jendetsua izela ikusten da irudietan gehiago ere sortuko zirela edo egingo zituztela. Hori da, hainbat galdera egon ziren, pixkat laburbiltziarren ekarri ditut hainbat erantzun gehienek hoxe galdetu zebelako. Ez da inolako instalaziorik egin beharrik bazkide izan dakuan, komertzializadoraz aldatzia bakarrik egin behar da, ez da kablerik bota behar eta olako ezer. Bestetik, familia hunditzen baldin bada edo seme alabak etxetik baldin badoiaz, familia unitate hori tamainoz aldatzen baldin bada, aukerak badagoz, plaka gehixau hartzeko edo gutxiau beti kooperatiba barruan egongo diralako aldaketa horrek, baina bestetik zabalik lagazeben, eskarixa hundixa baldin bada, eskaintza igual handituko dela eta proiektu gehixau abiatuko dirala, baina hori aurrera begira. Bestetik, ze gehixau, herriz aldatzen baldin bagara, badakigu hau Leintz Bailarako ekiola kooperatiba dela, eta momentu hontan izena emateko hemenguak izan behar garala, baina hemen hasi eta gero beste edozein herritara baldin bagoiaz, posible da bazkide izaten jarraitzia, bakarrekin beharko litzakena da, kontadoria beste kontadore hori erregistratzia, oingoa dagoan lekuan, eta kitxo. Horrek galdera nagusienak, beraz? Bai, dana dela, gero aukera egongo da, egin zituen galdera horrek danak, beste bide batzuetan ikusteko gero sakonduko dugu. Eta epeak zeintzuk dira? Ze proiektua une honetan ze fasetan dago? Momentu honetan aurre inskripzio fase bat ireki da, baina bidea luzia da. Momentu honetan esan dakua, datu teknikoak ezagutarazten dabiz, jenteak aukera daka aurre inskripzio hori eitzeko eta horrek lehentasunekiko dabe gero bazkidetzan,
eta gero bestetik, inskripzio fasia zabalduko da. Hor, adibidez, edukiko dugu aukera jakiteko guk datuak sartu ditugunean, bakoitzaren egoera zein izango da zehazki aztertzeko, bakoitzak zenbat ordaindu beharko daben, zenbat aurreztuko daben eta bar, hori irailean jasoko da. Azaroan hasiko da eraikuntzan hasiera, parkea eraikitzen hasiko dira, eta estimatzen da 2023ko otsailerako funtzionamenduan hastia, horretxek epiak. Informazio nagusien uste dut eman dugula, baina beti egongo dira galderak eta argitzekoak, eta horrelako zerbitzua behar izan ezkero, tresnari hor dago, baina nora jo daiteke edo zein izan leke bidea? Guk Goienak zuzenian emon gendun atzoko bilera, hortaz goiena.eusen sartu ezkero bilera osua ikusi leike, bai euren azalpenak, adituen azalpenak eta baita herritarrek egindako galderak eta erantzunak bebai. Bestetik, aurrez aurre beste hainbat aukera egongo dira, izan bele lehengo bilera arrasaten izan zen, baina oindiok badauz beste 3 herri, Aretxabaletan maiatzan 10ean eingo da 6:30, ordu berdinean eingo da Eskoriatzan, baina maiatzan 12ean, eta bukatzeko maiatzan 16ean Lehintz Gatzagan. Hortaz, bertara joateko aukera badau, bertan galderak egiteko, entzuteko, eta bestetik Ekiolan webgunea berabe hortxe dau, eta arrasatearrak bazera be joan alko dira galderak itxera. Uxue Gartza, mila esker, emandako informazio guztiarengatik, hurrengora arte. Bai, agur.